Osagoikoetxeak eta Aimar Kerkiaga eta Zabalaren aurka arituko dira High Alive Winter Series txapelketako finalean. Sarrera guztiak agortuta daudela jakinarazi dute High Alive frontoitik, eta beraz, hauze bera, High Alive frontoia beteta egongo da. Material bilketan erakutsi da Goikoetxeak eta Aimarrek material bizia erabiliko dutela, eta Erkiagak eta Zabalak bestalde geldoagoa. High Alive Winter Series txapelketako finalaren eguna helduko da beraz, astelenean. Aritz Erkiaga urdinez joan da, eta Iñaki Osagoikoetxea gorriz. Bi hauek egon dira material bilketan ikusi daiteken araberan. Eta aurkezpena High Alive frontoian izan da, Gernika Lumoko High Alive frontoian. Bikote gorriko aurrelaria, Goikoetxea alegia, gogotsu eta ilusioarekin agertu da finaleko astean. Gogotsu ilusioarekin da aste guztia disfrutatzeko baskekin. Gernika Lumon izan den finalista gorrien ordezkariak aitortu du momentu oso onean aurkitzen direla. Momentu oso onean, jokatu ditugu hiru partido, bi irabazi bat galdu, galdun garen partidare ondo jokatu genuen lehenengo zeta, bigarrengoan revoluzioa jetxe genituen pixkat, baina finalerako topera eta gogo askokin. Material aldetik bi aurrelariak gehien komeni zaizkien pilotak hautatu dituztela esan behar da, baina adierazi dute denentzako materiala dagoela domekarako pilotak utxan. Erkiagak bikote urdinaren estrategia zein izango den azpimarratu du. Partidu horre izango da, horre euren bikoteko kenduki dugune bainaki izango da, joku behatzen kargau. Eta ia tantu edo minute gero, horrien motuzkun aukedie, errematetako. Horrez gain, High Alive Winter Series txapelketako orain arteko balorazioa egindu Erkiagak. Inork bestu pentsetan izan, horako errakazte dukiko da benik. Bai joko aldetik maia goma, bai ze partiduetan egoten, eta bai publiko aldetik, bat zenik ez da. Partidu baten izan zipestetan aforu ebete da, eta oso pozik. Egin izan, Ameriketako notiziak eta gero, ez genuen jakin zelan erantzungoan publikuek eta medizuek. Badakigu zelan jolaztu bidugu, neureke pentsetan dugu pelota petizia aukeratuko dauela Aimarrez egoteko ainatzien eta Iñaki bai rebotien eta bere eskumiek azmin asko itxeko eta gupa aurkako ez da. Enta izu izakoenako meni, pixkat pelota moteltsu haue eta atzetik ez urtetia Aimarrek. Eta Goikoetxeak beraldetik aurkariak nola ikusten dituen jakinarazit. Partido gogorra izango da, segurezki irabazten duena asko borrokatu berri izango du. Zeratuko geha gure maila ematen, aritzi pelotak entzen eta albada Jon Zabalari kargari partida eta beha bajatzea pixkatearen duena partido. Badak igual eta nakatzen zentzutian eta zentzutian punto fuertiak bai, orduan ezagutza bat abestia bat igual bitzak zelan garen kantxabarena. Bueno, uste bilo zeratuko gala pixkatatzen kargatzen partidua, ez? Eta aurreko kuadrotan gutxi egiteko gala, gehiago atzela eta gari gero eta atzela gira saiatzean, uste du horri izango gara gako. Partide irabaztea eta atzea eta bada txapela atzela. Ez dut uste inorrek espero zuen digez, arrakazte hau, ikusi da lehenengo gundetik jendeak gogutu zehola, jendeak erantzun dula, telebistan jendeak erantzun gana izan dula, azken nian oso positibo izan da, eta nik uste zestaren txat oso txapelketa importantia izan dela. Bueno, materialan ikusten dut bientza daola, ez? Daude pelota bizia, makalauak, orduan bakoitzak beriak aukeratu ditu, ez? Pixka bizia guen alde jodeu, behak aritzenak motelauak zian. Azkenean ikusten dut bieletako pelotak ondak izan dira. Astelenean beraz, sarrera guztiak agortuta, partida esanguratsua, finala, Goikoetxea eta Aimar, Erkiaga eta Zabalaren aurka.